da. Bai, erraza. Vale. Ostra. Politatea da. Surrealista. Ba, ohitxura dauko asteko Txintxilipurriko podcasta jolas batekin. Eta kasu honetan mahai jolastxo txiki batekin, mahai jolasak be hontarako baliagarri izaten dialako, ez? Jolasteaz gain, mahai baten bueltan jarri eta hitz egiteko. Askotan gero eta gutxiago egiten dugu hori da, Baita. ez? Bueno, gaurko honetan Txantxilipurdi elkarteko beste podcast batean, gare, normalian edo askotan egiten duguna da, ba, Txantxilipurdiko elkarlanak baliatu, ba, ezagutzeko beste eragile batzuk, kasu honetan nazio mailako beste proiektu bat. Beraz, eskerrik asko, ba, hiruroi etortzearren, Honeka gertutik, Txantxilipurdiko kide. Hori da. Eta bueno, nik uste dut, esan dugu dena, igual hobeto zuek, aurkezten bazate, zuen burua aurkezten baduzue, bai. Bai, zeintzu zate, nondik zatozte, eta gaian sartzeko, zer da zuentzako bizipoza? Eh? Zein hasiko da? Bueno, bai. Bota. Bueno, ni Leire Elizegi Beloki naiz, Lasartetik, nator, 46 urte ditut. Ene Eta, bada. eh? Ene bada. Hori da, hori da. Eta, bueno, ba, Bizipoza elkartean kudeatzaile lanetan nabil azkeneko urtetan. Eta bizipoza zer dan, oso laburrean esango nuke niretzako dela jarrera bat, ez? Bizitzari begiratzeko, modu bat, jarrera bat, modu eraikitzailean eta baikorrean, ba, bizitzeko modu bat. Oso ondo? Sí, Bueno, jarraitzen dago. Ba, ni Amaia Elizondo Martearena naiz, ni Andoaindik nator, 41 urte dauzkat. Eta, bueno, Bizipozako talde eragileko, kidea naiz, baino baita ere Bizipoza barruan dagoen elkarte bateko, bueno, ba, ordezkari gisa edo, bueno, ni Gipuzkoako Kirol Egokituen, federaziotik nator, eta hola labur esan da, bueno, ba, desgaitasuna duten, pertsonentzako, ba, azkenian bilatzen duguna da kirolerako sarbidea, eta hortxe egoten naiz. Eta, bueno, nik ere bizipoza zer dan niretzako esatean, esango nuke, ba, pixkat, Leiren, ideia hartuta ere bai, ez? Halako, bueno, ba, ez dakit, bizitzari aurre egiteko, ba, hoxe, modu bat, eta ez dakit, bizimodu bat ere bai, ez? Azkenean, eraikitzeko, ba, hoi da, ba, ez dakit, modu behintzat atseginean, eta hori ez, irribarre batek asko laguntzen du egunero, eta nik uste dut bizipoza, ba, askotan hori dala, jarrera bat. Bale, ni Honeka Anduaga Garai naiz, Txantxilipurdiko langilea, eta kasu hontan, ba, Bizipoza Eskola Debagoienean, proiektuko edo lantaldeko kidea. Eta, ba, nik esango nuke, ba, igual toka ixakunatik edo, ba, haurrakin eta nerabeakin asko egoten garen ez Txantxilipurdin, ba, igual eurak transmititzen dauen, ez? Energia hori edo, bai, egunerokotasunean transmititzen dauena bizipoz alaitasun hori. Bai, hori esango nuke. Bueno, bizipozaren kontzeptua, jarri du mahai gainean, eta ondo dago hortik abiatzea, baina bizipoza egitasmo proiektua da, nazio mailako proiektua da, eta gaurko honetan ondo iruditzen bajatzue, ba, hortik tira egingo dugu, bale? Pixkatxo bat ezagutzeko, ba, zer da bizipoza, baina baita bai zela lurreratzen dan, ba, zela, ba, itxen den match, Txantxilipurdi eta bizipozak, eta bailarako hori, bai, hortaz, hitz egiten jardungo dugu. Bueno, zer da bizipoza? Ekipo. Zer da bizipoza egitasmoa? Zeinek kontatuko ozta, hola, no, zein hasten da? Venga, Bueno, bota. denon artean Bai, egingo nik uste dut dugu, ez? Leire hasi daitekela, baina denon Baina denon jarraituko artean dugula. hori da. Bai, bai. Bueno, bizipoza zuk oso ondo adierazi duzun bezala, gaur egun Euskal Herri mailako, proiektua da, eta bueno, oinarri nagusia bizipozan, elkarteak dira, ez? 38 elkarte gaur egun. Behar edo izaera bereziko gaia lantzen dituzten elkarteak, eta bueno, oraindikan ere hainbat eskubide betetzeke, ez, dituzten haur eta familiek osatutako elkarteak dira guztiak. Euskal Herrian zehar daude 38 elkarte guzti hauek. Eta bueno, ba, bizipozan elkartuta gaude denok, ez, sentitzen degulako eta sinisten degulako eta ikusten degulako, ez, urteak aurrera joan ahala, ba, merezi duela elkarrekin, egotea, elkarrekin lan egitea, elkarre ezagutzea, guzti horrek, azkenean denok, ez, elkarte guztiok eta bizipozak ere helburu berbera daukagulako, ez, eta azkenean da Denona eta denontzat beharko luken Euskal Herri inklusibo bat eraikitzea euskeratik eta euskeraz, ez? Hori bada ere Bizipozaren ezaugarri nagusi bat. Orduan, ba, hori da, ez? Elkarrekin beste altaboz bat egitea, beste bide bat egitea, azkenean helburu hori lortzeko eskubide horiek ere, ez, betetzeko. Eta bueno, elkarteak anitzak dira, baina esan bezala, eta leheno Amaiak ere esan du, helburua denok berdina dakau. Ez? Orduan, pues, amankomunean ere bide hau egiten ari gea. Eta, bueno, elkarteak ere, esan bezala 38 eta gaiak oso anitzak izan arren, ba, kontuatzen zea hori, ez? Bidea berdina dela, helburua berdina dela, eta elkarrekin aritzeak ba, benetan merezi dula, ez? Bai. Nik, bueno, Bizipoza ezagutzen dut modu askotara, ez? Esan nahi dut, elkarte batetik, talde eragiletik, baina nik esango nuke, bueno, agian gero azalduko ditugu gehiago, ba, programak eta horrelakoak, baina helduleku bat dala, ez? Helduleku indartsu bat, non ondo sentituko zea elkarte bezala, eta ondo esatetenean da espazio seguro bat dalako, ez zaituzte epaituko, eta esan nahi dut, eta askotan, bueno, ba, elkar banatuko ditugu, ba, penak, edo tristurak, baino modu, ba, eramangarriago batean, ez? Ze egunerokoan, ba, elkarte guztien, bueno, ba, eguneroko hori askotan gogorra izan daiteke, ez dut ezkorra izan nahi, eh? Baina esan nahi dut, ba, bueno, ba, badaudelako, ez? Egoera, ba, zailak, gogorrak, haurren eskubide horiek, ba, askotan urratuta daudelako. Eta orduan, ba, nik uste dut Bizipozan bilatzen dala, ba, halako babesgune bat ere bai, non, bueno, badakizu, ez dakit irtenbidea egongo dan, baina behintzat, entzunda sentituko zea, eta sare bat, osatzen da horrez, eta nik uste dut sare hortan azkenean denak elkarrekin, ba, askoz ere indartsuagoak gea, ez? Bai. Bai, eta nik gehituko neke igual altxor txiki bat moduan, ez? Osea, gaur egun, ba, boluntaritza eta euskera eta auzolana badia Bizipozan, oinarrixak, eta gaur egun, ba, igual ez dauzela, ez dula asko ikusten horrek, eta orduan, ez? Zaindu beharreko zerbait be bai. Bai, eta nik, bestea ere eranztearren azkenean Bizipoza elkarte bezala, ez, egitekoa ere bada, pues elkarte guzti hauek egunerokoan egiten duten izugarrizko lan, ez, esker, osea, lan hori, eta transmititzen dizkiguten, balore horiek, ez, eta nik leheno ere esan dut jarrera, eta ez, jarrera guzti hori ere haur eta familia eta elkarte guzti hauetatikan jasotzen dan guzti hori, ba, elkarte bezala, Bizipoza elkarte bezala bada, ez, egitekoa guzti hori, ba, gizarteratzea, sentsibilizazio lan bat egitea eta eragitea ere bai, ez? Eta, bueno, pues askotan, 38 elkarte hauetan, pues denetik dago, ez? Txiki txikiak, ertainak, handiagoak, denetik. Baina, bueno, denok elkartuta, pues, elkarrekin, ba, beste altaboz hori, ez? Gai guzti hauek gizarteratzeko eta egiteko aukera ematen du. Bai. Ze, claro, egongo da norbait entzuten edo ikusten hau, eta Bizipozak bai, sonatuko dut edo jakingo dauel, ze nonbaiten ikusiko dau, ikusiko zeban seguru, baina ze elkarte mota dare, ez? Ze bat, no, inklusioa erdigunean, ez? Ba, jendarte eredu baterantz bidea egiten, ze elkarte dare? Hola, adibide batzuk botatzeko? Bueno, ni, Zeuretik, bai. Bai, neuretik pixka bat hasita ez, esan, aniztasuna, bueno, ba, azkenean elkartze dituzten, bueno, ba, elkarte ezberdinak, daude. Ba, esan nahi dut, izan daiteke gu adibidez kirol arloan ibiltzen gea, baina hortaz aparte beste gune batzutan, bueno, ba, ibiltzen dian elkarteak daude. Esan nahi dut, ba, ez dakit, adibideak botatzearren, ba, Down Syndrome Fundazioa adibidez, esan nahi dut, bueno, ba, aniztasun hortan egon daitezke desgaitasun mota ezberdinak eta horrelakoak, eta bueno, ba, aniztasuna biltzen ditunak. Egia da ere, gero beste eremu batzuk aipatu lasai, baina esan nahi dut, denok, konpartitzen ditugula gero, esan nahi dut, agian desgaitasuna daukanak, ba, pixka zentratzen da eremu hortan, baina agian dauka familia eredu bat ere, ba, ez dana ohikoa, eta esan nahi dut, azkenean hor Zeharkatzen da, ez da? Zeharkatzen da, hoi da, ez? Ze familia ereduak ere bada beste ere, bueno, ba, elkarte mota, ez, ezberdinak. Eta, bueno, ba, hor ere, ba, lanketa handia dago, egiteko. Ez dakit, gehiago aipatu, lasai. Ba, kultura artekotasuna, ez? Oinarri duten elkarteak ere, pues, Bergaran adibidez, Danka-Danka elkartea dan bezala, edo Oporra Bakean Sahararekin, aritzen dianak, edo Txernobileko elkarteak, ez? Horrelako elkarteak ere, badaude. Eta, bueno, igual orain ere berriki, duela urte terdi edo inguru hortan, Ilargi elkartea ere batu da Bizipozan. Eta, bueno, ba, beste hanka bat, ez? Azkenean zuk esan dituzu, Amaia, osea, azkenean bost elkarte mota bezala, ez? Bost elkarte mota, eta zuk esan dituzunakin, ba, hori kulturartekotasuna lotuta, eta hori, esandakoa orain, Ilargi heriotza eta doluaren inguruko elkartea da. Eta, bueno, pues, bosgarren hanka hori ere, ez, elkarte mota guzti hauetan, ba, Bizipozan ere oraintxe, ba, heriotzaren pedagogiaren inguruan lanean ari dian elkarteak, ze hemendik gutxira ere beste bat ere seguraski arituko da, Bizipoza barruan, ba, gai horrekin lotuta, eta ikusi dugu gaina azkeneko urte hontan, jardunaldia gai horren inguruan egin dugu, eta, bueno, izugarrizko Interesa, bai, interesa piztu. Beharra be bai. Bai, hori da. Bai. Agian hori ez, elkarteek, islatzen dabe, agian erdigunen ez daren gaiak, eta batzutan beste aldera begiratzen du jendarte moduan, pertsona moduan, eta bai sortzen dituzue aitzakiak, ba, esateko baitu, errealitate honek hemen dare, ez? Goazen denon artean, hau lantzera, ero behintzat ikustaraztera. Bueno, eske lehenago gelditu zait pendiente, denon artean esan duzun honetan, ez? Bizipoza zer dan horretan, nik uste beste indargune bat ere Bizipoza elkartearena badala. Gai guzti hauek eta askotan ertzetan dauden, ez? Gai hauek eta eskubide hauetaz hitz egiten ari geanean eta, bueno, badago momentu bat, ze Bizipoza sortzeko momentua ere igual aprobetxatuko dugu, ze Venga, historia pixka, historia pixka. Ez, askotan ahaztutzen da. Bai, nondik datorren, ez? Dator Pirritx Porrotx, Bai. Mari Mototx, Txirrien Lagunak, Bizipoza, bueno, Pirritx Segundo argitzea hori, ze, inguruan galdetuta, ah, bai, Bizipoza bai, zera, porrotxen, kontu hori, ez? No, Hori da, historia pixka, hori da. nondik dator hau? Ba, egia da, Pirritx Porrotx eta Mari Mototx katxiporretak urte asko, ez? Damakizkitela lanean eta gai guzti hauekin eta elkarteekin eta ibilbide luze, luzea, eta beraiek, ez, harremana zuzen zuzenekoa izan dute urteetan, eta duela 15 urte, bueno, ja beraiek urte askoz gehiago damakizkite lanean, baina duela 15 urte sortu zuten Irrien Lagunak. Irrien Lagunak ezagutzen deguna. Baina hori osatu zuten katxiporretak, Elkarrek eta Berriak, hiruren artean osatu zuten, ez? Eta Irrien Lagunakek bazituen, bueno, aldizkari, ateratzen da oraindikan ere, Irri aldizkaria hilabetero, eta Irrien Laguna proiektuak bost oinarri, bost ardatz, ez, ditu gaur egun ere. Eta ardatz horietako bat da elkartasuna. Eta elkartasunaren atal hori da Irrien Lagunak gizartegintza bezala martxan jarri zutena. Eta izan zen, ba, elkarte guzti hauekin, gai guzti hauek eta lantzeko, ez, egitasmoa. Baina ze pasatu zan, iritsi zan momentu bat, nun ikusi zan, eta hausnarketa bat egin zan, da ikusi zan, ba, hasieran bost elkarte baldin bazian, gero 8, 10, gero eta gehiago ziala. Orduan, hor bi gauza ikusten zian, batetikan Irrien Laguna gizartegintza bezala horri erantzuteko, baia, ezintasun bat, ez? Handitzen ari zan hortan. Baina bestetikan ere, eta nik uste dut hor badagoela beste gako bat ere, bestetikan ere hausnarketa horrek ekarri zuen, ba, gai guzti hauen lanketa hau, erdiguneak hartzea, eskubideen lanketa guzti hauek eta ardura edo ez zula soilik Irrien Lagunak edo elkartea edo familiena izan behar, ez? Baizik eta gizarte bezala, ez, guzti honi aurre egin eta elkarrekin bidea egiteko, ardura, ba, denok daukagula eta denok egin dezakegula elkarrekin, ez? eta orduan hor etorri zan saltoa, eta hor sortu zan Bizipoza. Vale. Eta orduan gaur egun Bizipozan daude, esan bezala, 38 horiek elkarteak nagusiki, baina elkarte guzti hauekin batera badaude bazkideak, eta bazkideak dira gizarte eragile desberdinak, eta orduan Katxiporreta da bazkide bat, Irrien Lagunak da beste bazkide bat, handia bat, 24an artean, ez? Eta, bueno, pues, UESI, ikastolen elkartea, AEK, horrela guztira 24 elkarte, osea, gizarte eragile eta elkarte bazkidetuta daude, baina bazkide eta elkarteekin batera ere babesleak daude, ez? Administrazio publikoa izan daitekena, edo enpresa edo kooperatibak izan daitezkenak, eta norbanako voluntarioak ere badaude, ez? Eta norbanako voluntarioen sare bat. Orduan, bueno, pues bada. Eta guzti hori zelan kudeatzen da? Hau da, zelan funtzionatzen dau, Bizipozaren, ez, ba, organigrama guzti horrek? Zela lurreratzen da? Bueno, ba, printzipioz, bueno, komentatu ditugunez, bazkideak badaude, horiek badute urtean behineko, bueno, ba, halako batzar edo, ez, hor, pixkat erabakitzen dana, baina gero, egunerokoan, bueno, Lantalde bat dago, talde eragile bat dago ere aparte, talde eragile hori gutxi gora behera 3 astero edo elkartzen gea. Hor egiten dugu azkenean programa eta gai guztien jarraipena, baino gero lantaldea eta denoi begiratzen zaituzet, ze momentu hontan, lantaldean zaudete hirurak, Leire da Biziposako koordinatzailea, zuek gehiago hemen zaudete, Debagoienan Bizipoza eskola proiektuarekin, eta gero orain Gipuzkoan nahiko errotuta gaudela esan daiteke, baina Bizkaian ere, bagabiltza, eta momentu hontan bi pertsona ditugu han ere, Bilboko, egoitzan, pixkat ere bidea irekitzen, ez? Hori da pixkat estruktura aldetik, nola antolatuta. Baina niri bai gustatuko litzaidake komentatzea pixkat, talde eragileko kide bezala, hor, talde eragilean badagola zerbait magikoa, nik hola deskribatzen dut, ze gu elkartzen gea 3 astero, asko voluntarioki, ez nahi dut gure lanetatik atera, etorri, ez, eta nahi dugulako, baina bai dago halako, ez dakit, sintonia ona, eta gainera denok helburu berdinekin, ez, eta nik uste dut hori gero, nabaritu egiten dala, ez, Bizipozako proiektu guztietan, ze askotan, nik Leirei askotan komentatu izan diot, jo, idea hau atea deu, hau nola ingo deu, ez? Eta de repente, ez, lortu dugu, eta egingo deu, ez? Eta ez du, hori da, benetan magia berezi bat dagolako hor, eta gogoa, ez? Osea, Bai, eta nik uste dut ere ez, oinarri elkarteak esaten ari gean hontan, ez, talde eragileak ere badula magia horretan, osaera aldetikan ere, batetikan Euskal Herriko, oraintxe Nafarroako pertsona falta zaigu, baina bestela Bai, Euskal Herri osoko hori da, bai. pertsonak, daude, eta horrekin batean nik uste dut ere badala, positiboa eta aberatsa, ez, daudeela bazkideetako, osea, bazkideen ordezkariak osatu da. Baina hor, talde horretan badaude gizarte eragileko ordezkaria, pues adibidez Inkasitikan Mikel edo Katxiporritetikan, Joxe Mari edo Ikastolen elkartetikan Nekane, eta daude elkarteetako ordezkariak ere, ez? Ze azkenean, hori, pues ahots guztiak hor egotea bai. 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 Bai, eta gainera nik uste dut oso aberatsa dela, ze bakoitzak bere egunerokoan errealitate bat dauka, orduan hortik dator, baina gero beste errealitate baten sartzen da, eta beste ikuspuntu asko daude, eta nik uste dut denok ikasten dugula pila bat, eh? Azkenean hor barruan. Oso ondo. Bueno, eta, zertan gabiz hemen Txatxilipurdiko podcastean, biziposaren inguruan hitz egiten, esan dugu, elkarlanak oinarri izaten ditugula podcast honetan. Honek zure txanda. Bai, Zer da hau? Leire eta Amaiak aipatu haue, Amaiak aipatu hau, ez? Bizkaian eta zabaltzen dabitzela, eta aurreko urtetik, bizipoza hedatze hortan be bai, Debagoiena aukeratuak izan ginen, bai Aramoan, eta proiektu bat dau Bizipoza Eskola, dakona izena, pixkin bat Bizipoza elkartea eta bertako baloreak, hedatu ahal izateko hemen. Bale, zer da Bizipoza Eskola? Bizipoza Eskola da, erraminta bat, eta gure kasuan aitzakia bat, hau dana lurreratzeko Debagoienan. Erraminta bat, ze da webgune bat, bizipozaeskola puntu eus, webgunea, nun dauzen jasota... Eskatuko gau Peru. Hori da, Peru jarri gero, hori da. Nun dauzen jasota, 300 jardueratik gora, hezkuntza formal, ez formal eta herrigintzako esparrutan landu ahal izateko Bizipoza elkartea barruan dauzen elkarteak jorraketan dauen gaixak. Ba, lehen aipatunak, ez? Aniztasun funtzionala, boluntariotza, familia aniztasuna, kultura aniztasuna, heriotza, gaixotasunak, bai? Eta bizipoza, elkarte moduan. Eta hor, hezkuntza formalan kasuan haur hezkuntzatik hasi eta goi mailara arte, eta hezkuntza ez formalean, gai berdin horrek, beste modu batera antolatuta. Eta, hor dauzen jarduera horrek izan leizkenak, hezitzaileentzako edo gidatatik hasi eskulanak, bideoak, kantuak, dantzak, sorkuntzakin lotutako jarduera pila bat, dokumentalak be bai. Jarduera horrek, danak, sortu daue edo diseinau dauen netako importantia da esatea elkarteak eurak, ez? Osea, ez dala gu jarri garela, asmatuko jarduera bat kultura aniztasuna lantzeko edo, ez? Osea, pilo bat berme bat eta balio erantsi bat emote xauen zeo ze dala, azkenean elkarteak Euran errealitatetik bizi dauen hori, ba, jarduera formatuan jarri dauela, ba, denpo osoan aipaketan gabiltzena, ez? Ertzetan dauzen gai horreik erdigunera ekarteko eta benetan berba egin ahal izateko horri buruz. Eta gero be bai, importantia euskeraz indako jarduerak diala eta euskeraz dauen webgune badala, askotan hezkuntzan eta gabiltzen ondako zaila izaten dala, ez? Gai horrek topaitea eta gainera euskeraz topaitea, ez? Eta bai, hori da Bizipoza eskola, bera, bere horretan, eta gure kasuan da aitzakia bat, ba, Debagoienako ikastetxetara eta, bueno, hezkuntza formaleko eta ez formaleko eragiletara jaiteko, erraminta hori eskeinketako bere aukera danakin, eta pitin bat hortik aurrera, ba, sortzen hasteko, herri bakoitzean, tokixan toki, ba, gai honein bueltan zeo ze sortzeko. Bai. Historia pixkatera, joan, zela sortzen da Bizipoza eskola hau, zela sortzen da tresna hau, ze beharretatik, kontatuko zuzu pixkatxo bat? Oin gabiz lurreratzen saiatzen, gaiara, baina, claro, aurretik sortuta zegoen hau. Hori da. Bai, aurkeztu zen, oker ez banaiz, 2023ko abenduan esango nuke. Eta aurretikan, lanketa, bueno, kontua da. Urteetan zehar material pila bat, ez? Zuk oraintxe esan dituzun guztiak bizipozatikan sortzen aritu geala, ez? Helburu nagusi hori nola egiten da urtean zehar, ez? Hori lortzeko helburu, bueno, pues proiektu ezberdinekin. Eta urteetan zehar, ba, proiektu asko garatu dira eta material asko sortu da. Bai bizipozatik eta bai elkarteek beraiek ere, ez? Eta, bueno, hor, elkarteen, zuk esan dituzu, kantuak, bideoklipak, koreografiak, ipuinak, dokumentalak, bai, horrela, Barkatu. pila bat material dago, hartu. Eta, orduan, bueno, iritsi zan momentu bat, non ikusi zan material guzti hori hartu, juntatu, elkartu, eta, ez, eragiteko tresna eta bide bati, ez, ekiteko momentua zala, ez? Eta esaten ari geana bizipozatikan gizarteratu eta sentsibilizazio lana egiteaz gain eragiteko, ez? Bide bati, indartsu ekin nahi genion. Eta orduan ikusi genuen hori. Tresna bat sortu, behar genula, edo nahi genula behintzat, eskola bat, ba, lanketa hauek eta eragiteko, ba, hiru eremu horietan, ez? Hezkuntza arautuan, ez arautuan eta herrigintzan. Eta, bueno, ba, 3 urteko lanketa, bueno, Danobat Groupek, laguntza ekonomikoari esker, ba, posible izan zan eskola hori, sortzea, ez? Eta, bueno, bidea hortan ere, harreman pila bat egin zian, eta zuk esan dizunakin lotuta, nik ere uste dut, behin, toki batean batek galdetu zuen ere, zeinek abalatzen du Bizipoza eskola edo, eta orduan, ez, erantzuna oso garbia da, eta da elkarteek beraiek, ez, beraiek elkartetako haur eta familiek, inorrek baino hobeto, ez, abalatzen dute, eta hori hortxe erantzun genuen momentu hortan. Hortikan, dator, eta orain Debagoienan ere, pues, Danobat Group esan deten bezala, Debagoienan ere, ba, Fagorrek, babestuta, ba, aukera izan dugu Bizipoza eskola hori zabaltzeko, ze nahia bada, ez, eragiten jarraitzea eta Bizipoza eskola, ba, Euskal Herrian zehar zabaltzea, no? Eta ahalegin horretan, Bizipoza eskola aurkeztu da, ba, bailara honetako ikastetxe guztietan, hezkuntza formaleko eragile eta baita ez formaleko eragile askotan be bai. Jendea zela hartzen dago hau, neka, zela bizi izan duzue? Ba, klaustrotan, jendeak Bai. ezagutzen zeban Bizipoza, ezagutzen du Bizipoza eskola, zerbait berria da izena bereintzako? Ba, ez dut kontau, baina egun baten kontau ingot, zenbait aurkezpen egin geben klaustrotan eta hezkuntza ez formalian, eta harritu nauena izan da, jo, ze baliagarria dan erramintia ze gai pila bat lantzen dia, euskeraz lantzen dia, osea, baliabide mordua dauz egunerokotasunean lantzeko, baina egia esan momentuz ez da hain ezaguna eta, bueno, hortarako da be bai, ez, ekimen hau. Baina bai, harrera izan da hori ez ezagutzatik, baina danak esan daue, joe, ba, txertatuko tutoretza planetan edo erabilgarri ikusten du, ba, azkenean egunerokotasunean presente dauz, baina ez dakigu zela heldu, ez, helduok eta zela ez, ba, ez, zer esan bez haurretan nerabeakin edo gaztiakin, ez? Eta bai, baina oso harrera on eduki dau, ba, batez be dalako, guk aurkezpenetan esaten geben, ez? A la karta dauen zeo ze da. Hor dau, bilatzaile bat dau, antola, osea, oso intuitiboa da gainera erabiltzeko garaixan, eta hor dau, gurosunian erabilizeke. Izan, jo, ba, nere ikasgelan edo nere taldean badau, Gai bat edo ez dakiena zela jorratu, ba, izan leke moduan heriotza, ez? Ba, igual, oin oso presente dagoela, heriotza eta ba, horra fan, eta jarduera pila bat, aukera pila bat, ba, bidia eraikiten hasteko, ez? Eta edo izan leke, ba, bilatzailean bitartez be, jo, ba, bi tutoretza dakot, eta ez dakit zer landu, ba, begiratukot ze jarduera dauzen, ba, bi saiotan in leizkenak, edo ba, igual dau, ba, ez dakit, Gipuzkoako Kirol Egokituen Federazioa, ze da federazioa hau, ze elkarte moduan ze dako, ez? Ba, pixkin bat, modu edo bai, abordaiteko, helduleku ezberdinetatik, baina pixkin bat denbora osoan, ba hori, mahai gainean jarteko gai horreik eta berba egiten hasteko horri buruz. Eta egia esan oso oso harrera ona eduki dau, eta danak esan dozkue jo, ba, erabiliku, ba hori, txertatuko tutoretza planetan, erabiliko batzorde pedagogikoan, danak eduki daue oso harrera ona. Bai. Kontua da, askotan, ez, tresna bat oso ondo hezkuntzarako, bale, baina behin da berriz gare hitz egiten, zubiak eraiki behar ditugula hezkuntza formala, ez formala, herrigintza herriaren artean, ez? Claro, eta aipatu duzu, ba, Bizipoza eskola eta Bizipoza bera, ba, izan ahal da aitzakia zubi horrek eraikitzeko ere bai, ez? Gai horrek, ba, ez lantzeko bakarrik, ba, hezkuntza formala, baizik eta zaitik ez herrira bai, salto egin, edo herriarekin zubiak eraiki, eta ze aitzakia polita eragileekin eta herrian, ba, gai hauek lantzen dituzten eragileekin egitea, ez? Bai. Bai, Debagoienan momentu hontan, ba, hortan gabitz, aurreko urtean hasi ginenetik, eta herriz herri, proiektuak forma ezberdina hartu dau, forma ezberdinetan lurreratu da, ze ez da berdina arraste bat edo gatzaga bat, ez? Eta hortan gabitz, saretuta eusen eragile, ba, hezkuntza formal, ez formal eta herrigintzako eragileak edo saretzen, edo saretuta hauen horretan, ba, jarraiketan lantzen. Ba, izan, ba, Arrasateren kasuan adibidez, aniztasun mailakin elkarlanian, Atxabaltan sortu da bizipoza landuko dauen lantaldetxo bat, Oñatin herrigintzako eragileak ikastetxetan aurkezten eta gero hortik lanketa egiten. Herri bakoitzean, ba, berezitasun ezberdin batekin, bai. Claro, eta hori bailara honetan. Hori da. Zela bizi da bizipoza Euskal Herrian? Bada, ez, zela bizi da Euskal Herriko herrietan, zela bizi da, zela antzematen duzue? Badago, esan duzu boluntarioetza, eta eragileak daren herrietan oso presente egongo da, ez, zela bizi da herrixetan? Hombre, nik uste dut oso modu ezberdinetan biziko dala, ez? Esan nahi, eta adibidez, bizipoza jaia urtero urtero eta bida zenbat urte, esan, eta 15 urte ja izango dira, Irren Lagunak gizartegintza hasi zanetikan, da bizipoza bezala 10. Jaia adibidez, bada, ez, ikusgarria eta oso parte hartzailea dan, ekimen bat, urtero aurrera ematen dana, eta Euskal Herriko toki desberdinetan egiten da urtero. Orduan, pues horri ere bada aitzakia bat, ez, toki horietan ere gehiago ezagutzeko. Edo bizipoza eskola zuzenean ez, aurkeztu dan tokietan, ba, ezagutza ere handigoa da. Nik uste dut bai konturatu gehala, osea, zabalkunde horretan, ez? Zuk, ba, komunikatiboki eta, ez, irratietan, aldizkari, osea, prentxan eta oso garrantzitsua dela, eta gainera oso eskertuta gaude, ez, bide honetan ere, bide lagun guztiekin, eta hori garrantzitsua dela, baina horrekin batea ere zuzeneko harremanak ezinbestekoa dira. Ze bestela Honekak esan duna, ez? Bueno, zerbait, jasotzen dut, baina ez dakit. Orduan, nik uste dut, ba, zuzeneko harreman hori Euskal Herri mailan ere, izan dan tokietan, ba, ezagutza ezinbestean, handiagoa dela bestela baino. Gero beste batzuetan, ba, lehen esan detena, ez? Nahasketa horiek ere oraindikan ere, badaudela, horregatikan ere lehen aipatutakoa. Eta, bueno, nik uste dut hortikan pixka bat, ez? Bai, eta nik uste dut gainera bizipozak oso ondo dakila egiten zuzeneko harreman horiek, eh? Hori da. Batez ere ze bizipoza jaiak ni behintzat, bizi izan ditugunak, herri batean egiten danean bertako eragile askorekin, ez? Bueno, ba, hitz egin, antolatu, eta emaitza beti izan da oso, bueno, oso positiboa, jendea, ez? Eta nik uste dut hor, bueno, ba, bizi dala gainera. Hasieran esan dugun jarrera horrekin eraikitzeko poztasunetik, euskaratik, bueno, hoi dena, ba, nei iruditzen zait, bueno, bizipoza azkenian, oraindik toki batzuan ezagunagoa izangoa beste batzuetan baino badijoala, ez? Pixka bat, ba, ez dakit, ba, hedatzen eta bai, gero askotan jaia aipatu dugula, barruko elkarteren batekin egiteko aukera aprobetxatzen da, bai, ez? Orduan, normalean elkarteak herriren batean edo bailaran batean ezagunagoak izaten dira eta horrek asko laguntzen du. Ze hor benetan ja, ez, ez dakit, osea, bizipozak hartzen du erabateko, bueno, ba, indarra edo. Claro, tokian tokiko sareak eta tokian tokiko eragileak dituzten, ez, ezaugarri horrek be bai, ba, onartuz eta beraiekin, elkarlana Bai, Garrantzia bai, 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 eta gero badaude, ez? Ba, esan dugu jaiaren bidez, baina nahia ere bada bizipoza eskolak, ze oraintxe esaten ari zaretenarekin guztiz bat, eta bizipoza eskolaren helburua ere hori da, ez? Azkenean, elkarrekin, komunidadetikan, ez, aritzea ere gai hauetan ere. Osea, hizkuntza arautua, ez arautua, herrigintza denok elkarrekin. Eta Debagoienan, ba, bai da, ez? Ari da pixkanaka, hori egiten, gero adibidez, ni Lasartekoa naiz, Lasarte Oriakoa, eta bertan ere badaukagu herriko bizipoza taldea, ez? Ze herrietatikan ere asko egin daiteke, egian ere, ez, hastapenetan ere horre lehen urtean jaia egin zan, baina bizipoza ere taldea, osatzen, bueno, horrela, ba, pixkanaka Euskal Herrian zehar, gero Bizkaian esan duzu Amaia, aurten izango da, pixka bat ere urtea Bai. Bizkaiara begirakoa, ba, han lokal bat irekiko degulako, eta bar. Eta bueno, nik uste dut garrantzitsua izango dala ere bizipoza eskolaren zabalkunde hau, ez? Esaten duguna, azkenean eragin nahi baldin badegu eta, denontzako gizarte bat eraiki nahi baldin badegu, eta berez, eske, ez, denok daukagu gizarte horretan pozik bizitzeko, aukera, denok. Bai. Osea, esan nahi dut, ez? Denok. Orduan, hori, ba, bide hori elkarrekin. Bai. Nik uste gainera orain, bagaudela puntu batian, ez? Leheno justo hasi aurretik aipatzen duen zenbat urte bizipoza, ez? Eta 10 urte edo 15, bueno, ez? Leirek oso ondo esplikatu du, Irrien Lagunak, ba, hortik zetorrela pixkat, ez? Hasiera batean elkarteen, bueno, ba, elkarte asko daude ez daukatena agian aukera ikusarazteko beraien lana eta dena, eta orduan urte batzuk, bizipozan nik uste dut hortan zentratu dala ere bai, ez? Beraien lana bildu, euskarri grafiko ezberdinen inguruan, kantak, dantza, esan nahi dut, bueno, horrez. Eta hori dena badago, material hori badago, eta orain agian bai, iritsi da momentu bat non, beira, hau dena daukagu, hau ezagutu, osea, ezagutu, ezagutzen da, azkenean, baina orain beste eragiteko modu bat, ez? Izan behar du. Bizipoza eskola erraminta oso indartsua, da hortarako, eta nik uste dut oraindikan ezagutzen da, baina gehiago, bueno, ba, ezagutu behar dala. Eta hortik aurrera, ba, ziurrenik beste pauso batzuk ere ematen jungo gea, baino agian badaia orain puntu bat esateko beste modu batea, ez? Eragin behar da. Eske nik uste dut, ikusi dabenak ero entzun dabena podcasta ulertu dabela behintzat zer dan, bizipoza, ez? Eta biziposaren alor ezberdinak. Nahiko nituzke pare bat gaiek, jarri mahai gainean, eta honetaz, hausnartu. Dala, biziposek eduki ahal daben, asmo ero indar eraldatzailea, ez? Ze oso ondo, bai, ba, lana egiten da ikustarazteko, baina badago jendarte aldatzeko grina bat ero asmo bat, ez? Ikusten duzue, hori badagola, hori, ulertzen da, jendartek ulertzen dau. Bizipoza ez dala bakarrik, bale, oso ondo ze leku egin, baizik eta, venga, interpelatzen gaitu, jendarte moduan, pertsona moduan, bizipozak. Nik uste momentu hortan gaudela, ez? Justu orain horregatik esaten nun, ez? Eragiteko beste, bueno, aldi bat edo irekitzen dala eta azkenean Leirek leheno aipatu du, ez? Hau denon ardura da. Zer esan nahi, ez da bakarrik elkarteena eta, ez? Baizik eta norbanako elkarte instituzio, osea, herri edo Euskal Herri inklusibo bat nahi baldin badugu, denon ardura da, ez? Orduan, izaera eraldatzaile horrek ere hartu beharko du tokia, ez? Nola, noiz eta, bueno, ba hori agian beste kontu bat izango da, baina nik uste dut, bai, elkarteetatik ere gaina iruditzen zait badagola ja, bueno, Ez dakit eskaera da, baina bai gogo bat, behintzat, bueno, ba, agian aldarrikatzeko ere bai, eta esateko oso ondo dago, gure lana ezagutzen da, zuk esan duzun bezala, baina pauso bat gehiago, ez? Eraldatzeko garaia ere, ba, heldu da. Ez dakit zuek, eh? Oso ondo. Erki, eta beste oinarritako bat jarriko nuan mahai gainean dela, boluntariotza edo, ez? Eta igual lotzen dut horrekin, eh? Eraldatzeko, ze eraldatzeko borondatea behar da, eta hortarako lan egiteko gogoa behar da, eta askotan gure logikak beste, ez? Bai, beste nolabait nolabait, ez? Bai. Zelan bizi duzu hori? Zelan bizi duzue, ba, voluntariotza, voluntario lan hori, grina hori? Zuen bezalako elkarte baten, non elkarte mordoxka bat, daren, batzu txikiak, beste batzuk handiak. Bueno, nik uste dut hor bi gauza ezberdindu behar diala batetik Bizipoza elkarte beak daukan voluntariotza sarea, hori igual Leirek hobeto azalduko digu, esan nahi dut hor badago bai jendea, bai modu ezberdinetara, voluntariotza hori egiten. Elkarteetan argi dago voluntariotza beharrezkoa dela. Elkarte txikiagoak, ertainagoak, handiagoak egon daitezke, baina denok behar ditugu, bueno, ba, pertsona, voluntarioak. Eta nik uste dut zaindu egin behar ditugula ere bai. Ze askotan hori ere ahaztu egiten zaigu, ez? Gure egunerokoan oso baliotsua da pertsona batek bere denbora eman nahi izatea zerbaiten alde, eta hori balioan jarri behar da. Ze askotan ekintza, jarduera, ekimen pilo bat ez liake aterako, ba, voluntario gabe, ez? Orduan nik uste dut, ba, hor, bo, indargune bat ere, ba, jarri behar dala. Ez dakit momentu hontan nola neurtu daitekeen, nik uste dut elkarteetan askotan egiten dugun hausnarketa badala, ez? Badaude voluntarioak, baina bueno, nola egin dezakegu pixka bat hobeto, ba, ondo zaintzeko edo behintzat ondo sentiarazteko, ez? Dudik gabe. Bai, igual, bai da jendartze moduan behintzat balioan jartzen dugun, ez, egiteko modua, kultura bat, ez, laneko kultura hori, eta ez hori, ba, igual joan bagaz, freskatzen, ikusten eta aztertzen, ez, zela egin. Ondo. Bai. Ederki, bueno, ondo iruditzen bada amaitzen joango gaz ja gure podcast hau. Ez dakit, ez dakit gairen bat gelditzen jakun, edo nahiko zinuten zerbait, nabarmentzia, no? Gonbidatzea igual gure ikusle eta entzuleak, ba, saltxeatzera alde batetik, Hori da. Bizipoza eskolan, baina baita ere Bizipozako webgunean bertan, Eta ere. Hori da. ze nahiko aukera polita da, barruko elkarte eta eragile guzti horrek ezagutzeko, ez bakarrik, izenez, baizik eta hor sortutako material guzti horrekin, ez? Bai. Gonbidapena egiten diogu ikusteko egia da webgunea oso ondo osatuta dago, hor dauzkate elkarte ezberdinak, mikrodokumentalak, abestiak, ipuinak, osea hor dago Bizipoza eskolarako ere sarbidea. Eta nik uste dut interesgarria dela ezagutzea behintzat gure gizartean ze errealitate ezberdin dauden, eta agian norbaiti, ba, ate bat irekitzen zaio, ba, esan nahi dut, ba, ez zuelako hau ezagutzen edo bestea, eta ba, interesgarria egiten zaiolako. Oso ondo, ekipo, ba, halaxerako dugu. Eskerrik asko. Bueno, Zuri. Arrasatea etortzearren, hona etortzearren, eta irribarre batekin, ba, bizipoza, ba, aztertzearren. Zuri ere bai. Oso ondo. Eskerrik asko.